Egia esan, kompromiso dexente askatzen duen lana da, udal batean parte hartzea, baina bueno, guk egin genuen prozesu ireki bat, nun banatu zian horritxo batzu, ba, jendea proposatu zezan egoki iruditze zitzaion jende baten izena ematea, eta horra gertutakoekin bana-bana izketan hasi ginen, eta bueno, batzuk ba, ezeskoa esan dute, igual bere bizitzan ez dalako horrelako erronka bat, o denborik ez dutelako, baino gehiengoa baiezkoa esan digute eta oso pozgarria izan da, uste baino errezago. Errepikatzen dugu batzuk, baino baita ere taldearen osnarketa bat izan zen jende berria sartzea oso bidezkoa eta egokia zela. Esperientzia hau herritar guztiek ia bizi beharko luketen gai bat dala uste dugu eta bueno, aurreneko zerrendako osatzerakoan, bueno, ba, gaude lau bost pertsona lenguak, baina saiatu gera batzuk atze aldean jartzen eta jende berria aurrera bultzatzen. Gure taldea egia esan irekia da, talde ireki bat, talde anitza da, jendea nahiko prestatua dela esango genuke eta gure pixkat adierazpen o ezaguarrietako bada, ba, ezkertiarra eta abertzalea bezala definituko nuke. Guk hainbat lan hildo ja markatua genitun aurreko legegintzan eta hoiekin jarraitzea nahi dugu. Garrantzia handia emango digu parte hartzeari, baita ere komunikazioari. Estilo aldaketan abarmen bat finkatu degula udalean iruditzen zaigu eta horretan jarraituko du. Taldei begira, ba, adinen taldea, gazteak eta emakumeak bultzatzen dituzten ekintzak ba, apoiatzen eta laguntzen jarraituko dugu. Eta pixkat turismo plan bat garrantzitsu bat ere martxan dugu, herria ezagutzera emateko, bertako ekonomia, bai ostalaritza, komertzioa bultzatzeko, proiektu hori ja nahiko aurreratua dugu eta orain gauzatuko da. Eta pixkat hirigintza aldetikan, bueno, erronka nagusi badugu dala gure herriko plazaren peatonalizazioa. Hainbat bide ditu inguruan eta hori herritarren nahi bat da, pausoak aurrenekoak emana ditugunez, urrengo legegintzan hori bultzatzeko asmoa finkoa dugu. Urrengo legegintzaldean 2019 urte asteasuntzako garrantzitsua izango da adibidez. Ba, Pellorrota hiltzela 100 urte beteko dira eta horren inguruan ere hainbat ekintza bultzatzeko asmoa ditugu eta lerro berriak ba sortu, ez? Ba, gazten taldetikan ba ateratzen dira ideia berria, ba igual euskal jai bat antolatu behar degula herrian o herri krosak eta bueno, holako hainbat eta hainbat ekintza ja markatuta daude eta hoiek landuko ditugu.